Kaixo guztioi, gaur tokiko elikagaien inguruko mito nagusiei buruz hitz egingo dugu. Batzuetan gauzak entzuten ditugu, baina egiak aldira, ikusi dezagun zer mito den eta zer dagoen horien atzean. Lehen mitoa, bertako elikagaiak beti garestiagoak dira. Ez da beti hola, askotan tokiko elikagaiek sasoik izetez eta bitartekari gutxi eukitzetuzte. Eta horretik bai prezio eta bai kalidade hobi eukilezkebe. Bigarren mitoa, bertako produktua beti freskagarriak dira. Gehienetan bai, kilometro gutxi dituztenez, fresko izetez, gehigarri gutxi eukitzetuzte eta gutxi manipulauta batez. Hirugarren mitoa, kanpoko produktuak hobeagoak edo modernagoak dira. Produktuak bertakoak oso freskoak izaten dira. Askotan zapore handia izaten dute. Baita nutrizio balioa hobetza mantentzen dute. Exotikoa izatea ez dezan nahi hobea denik. Laugarren mitoa, ez dago aukerarik urte osoan bertakoa erosteko. Sasoia errespetatzen badugu, urte osoan badaukagu zer erosteko. Batzutan nahi duzun produktua ez duzu aurkitzen, adibidez fruitu tropikalak. Baina sasoiko produktuen aukera zabala da. Orduan gure elikadura anitzagoa egiten du. Bosgarren mitoa, bertako produktuak ez dira jasangarriak. Kontrakoa gertatzen da, kilometro gutxiago egiten dira, ontzi gutxiago erabiltzen dira eta ingurumerentzat hobeak dira. Ekoizle txikiak ez dira fidagarriak. Askotan ekoizle txikiek arreta handiago jartzen dute kalitatean eta ekoizpen moduan. Zazpigarren mitoa, bertakoa erostea ez da garrantzitsua. Bertakoa erosteak tokiko ekonomia indartzen du. Landa ingurunak bizi mantentzen ditu eta komunitatea sendotzen du. Ekoizleari zuzenan edota salmenta sistemen bidez erosteak garrantzia handitzen du. Ondorio moduan esan dezakegu, Bertakoa eta sasoikoa erostea ez dela erosketa bat soilik. Osasunaren, ingurumenaren eta tokiko ekonomiaren aldeko aukera kontzientea dela. Eskerrik asko ikusteagatik!